Estalaktita eta estalagmitaz beteriko mundu batean murgildu gara. Urdazubiko Alkerdi kobazuloan gaude. Hemen gormek gure arbasoen bizimoduari buruzko informazioa gordetzen dute. Bertan daude Nafarroako aztarna zaharrenak, paleolito aldikoak. Hemen ikusiko duguna da bisonte bat, orein bat eta zaldi baten atzeko zatia. Ez dira ikusteko erresak, erresena nik esango nuke bisontea dela. Argi honekin nahiko garbi ikustena, hemen dugu atzeko zatia, atzeko hankak, sabela, aurreko hankak pixkat galtzen dira, burua hemen bera dator. Bisitarientzat margoak ikustea ez da erraza izan. Marrazkiak pixkat zailak ikusteko, baina impresionantea. Badu imaginazioa asko ikusteko behorrak eta gauzak. Urtean zehar leiza itxita dago, baina gaur kobazuloen egun ospatzeko ireki dute. Euskal Herrian bestein bat ekintza antolatu dira, sarrerek adibidez 50% deskontua dute. Beraz gaur, eguna proposa da lurrazpiko altxorrak ezagutzeko. Segarren kontinentea deitua, oraindik ezagutzeko dagoen kontinentea.